esperando aquí. Ongi etorriak, beranduegi web telebistaren informatibora, Patxi López lehendakariak albistegi honetako protagonista izateko ahalegin etengabean adierazi du euskarak askatasuna irabaziko duela etaren indarkeria bukatzearekin batera. Lehendakariari ahaztu zitzaion esatea beste gauza batzuek ere askatasuna irabaziko dutela etaren bukaerarekin. Besteak beste, Ku Klux Klanek, Boinas Elosegik, Zugen Defentsarako Komiteak eta Euskal Herriko Aizkolarien Elkarteak. Nafarroa bai, izpide, aste honetan ere, koalizioa zein alderdik osatuko duten ez baitago argi. Eztabaidak zenbat luzatzen ari diren ikusita eta alderdiek are gehiago luzatzeko daukaten borondatea kontuan izan da, fitxaketa berriak egin dituzte negoziazio mairako, Goenkaleko gidoilariak. Hautagaiko egun bat ere adostu dute, Kontxu Odriozola. Nazioartea, Egipton herriak kaleak hartu ditu, Mubarak presidentea kanpora joan dadila eskatzeko, euskal independentistak harrituta agertu dira Egiptoko gertakariekin. Ez dute ulertzen nola sortu den halako mugimendu soziala lipdub bat montatu gabe. Kultur albisteak orain, Kepa Junkerak PSE Euskadiko Ezkerraren 125. urteurren jaialdian jo zuen, etxea eta herria bezalako diskoak osatu ondoren proiektu berri bat du eskuartean. Disko berriaren izena Casa del Puebloa. Eta bukatzeko ere kultura, El País egunkariak joan den astean argitaratu zuen Jon Juaristik lan handia egin duela euskal literatura atzerrian zabaltzeko, besteak beste Mario Arestiren poesia itzuliz. Mario Aresti norden ez baldin badakizu, lasai egon, El Paisek aste honetan poeta bilbotarraren poema ezagunenak audio formatuan publikatuko baititu, ona aurrerapen bat. Otsoen kontra, zikatearen kontra, lukurrediaren kontra, justiziaren kontra, defenditu egingo dut. Nire aitaren Super Nintendoa. Datorren astean berriz, Luigi Atxagaren poema sorta eskainiko du El País egunkariak. Gure lehiaketan parte hartzeko asmoz, ez dira gutxi izan jaso ditugun erantzun jatorrak. Mila esker guzti guztiei. Pantailan dauzkazue gure artean boto gehien jaso dutenetako batzuk. Baina lehiaketa honek irabazle bakarra duenez, bakarra baino ez da Jauri Hotelera asteburu pasa joango. Eta hori, Eider Ramondarain izango da. Zorionak, Eider! Lehiaketa bat itxi eta beste bat hasi. Hauxe da lehiaketa berriaren marrazkia. Otsaiaren 14 arte duzue testuak bidaltzeko epea. Saria, Donostiako Urbano Jatetxe dotorean bi pertsonendako afari galanta. Badakizue, erantzunak beranduegi @argia.comera igorri. Beste behin ere, zorionak irabazleari, mila esker parte hartu duzuen guztiei eta eutxi erronka berriak. Sindikatuek, gobernuek eta patronalak zifra ezberdinak eman zizkioten joan den asteko greba orokorrari. Argiak jarraipena egin zion eta bertatik bertara ikusi ahal izan genuen oro har eragin nabarmena izan zuela. Dena den, grebaren oinarrian zer dagoen azaldu nahi dugu. Espainiako pentsioen erreformari kontra egitea. Bea Martxu eta Lab Sindikatuko Politika Sozialeko idazkariak azaldu digu laburki erreforma horrek zer ekarriko duen. Pentsioak eskubide sozial bat dira eta reforma honekin eta Europan emandako erreforma desberdinetan ere
egin nahi dutena da eskubide sozial hau beste eskubide sozialekin egin nahi duten eta egiten ari diren bezala eskubide hauek merkantzian bihurtu. Merkantzian bihurtu zertarako, guk merkantzia hori erosteko eta eskubide sozialak egun kapitan handiari eta potere finantzieroari etekinik ez dizkiot ematen, beraz egin behar duguna da hori erosi beraiek etekin horiek lortzeko. Hau da, egun publikoa daukaguna, kasu konkretuentan, pentsuen sistema publiko hori privatizatu eta privatizazio horren bidez etekinak atera. Emakume eta gazte kolektiboan askoz ere bortitzago, ondorioak askoz ere bortitzagoak izango direla, ez? Zergatik, beraienak dira kontratu prekarioenak, lanaldi partzialak, normalean kontratu hauek ematen dira batez ere emakumeetan, eta horrek pentsio eskubidea lortzeko garaian bebai, pentsio bera jisten du, eta dagoen lan merkatuekin sartu eta ateratzen dira erraztasun handiz, ez? Jendarteari helarazi behar diogun, edo ailatu behar zaion mezua argia izan behar da. Pentsio eskubidea kinkalarrian dago, milaka eta milaka pertsona eskubide barik geratuko dira, eta gero beste kasu askotan pentsio prestazio bera jeitsiko egingo da, ez? EITB.comen irakurtzen ari naiz, Euskal Autonomia Erkidegoak eta Katarrek lankidetza batzordea eratuko dutela. Patxi López lehendakaria izan da han, Katarren, eta arekin batera baita CAF enpresako hainbat ordezkari ere. Beasaingo erraldoiak itxaropena du Katarren tranbia eraikitzeko kontratua eskuratzeko, 300 milioi euroko gozokia. Munduko per capita errentarik handiena du Katarrek, hori ere ikasi dut gaur. Dirua darie eta inbertitu nahi dute. Ai, garapena. Lehendakariak Espainiako erregearen gomendio eskutitza eraman dio, eta... Lehenago, Teleberrin, izan dut albistearen berri baita ere, baina ez dut hasiera entzun. ETB-ko kasetari batek bertatik egindako azken aipuak baino ez. Txundituta utzi nau amaierako esaldiak. Herrialde honetan agintea eta dirua familia gutxi batzuen eskuetan dago, eta adiskidetasunak urrea balio du. Oso estatu hierarkikoa, boterea eta dirua familia gutxi batzuen esku... Non entzun ditut nik alakoak? Ah, bai, oiei esaie ba diktadura esaten. Teleberrin bertan ez dara bilte ba diktadura hitza barra-barra Katarrez beste estatu batzuez ari direnean. Nola astu zai esatea, zer eta diktadura batekin lankidetza hitzarmena izenpetu duela Eusko Jaurlaritzak? Agian, diru asko daukaten diktadurak ez dira hain diktatorialak, batez ere diru horren puska ederra geurera ekartzeko aukera dagoenean. Uf, paranoiak jota nagola uste dut, azken batean zeharra jo. Katarreko hauek badituzte beren gauzatxuak, apur bat hierarkikoak dira, ados, baina jatorrak. Eta deskuiduan, eskuzabalak ere bai. Mesedez, ez esan gure amari kasetaria naizela, nahiago dut putetxe batean pianoa jotzen dudala pentsatzen segitu desan. Dudarik gabe, Katar, euskal enpresentzat oso merkatu interesgarria da. Pasaden ostiralean banatu genituen 2011ko argia sariak. Usurbilen lagun ezagun ugari bildu zen eta galdera pare bat egiteko aukera ez genuen alperrik pasatzen utzi. Datorren saioan egia, gezur eta kontraesan gehiago. Beranduegi, astero bezala. Hemen daukagu Marian Betialara... Bueno, Hernaniko alkatea, pentsioen erreforma hau ze eduki ontzitara botako zenuke? Honek ez dauka birziklapen posiblerik, ez dauka berrerabil posiblerik, goiti behera deusestatzeko modukoa da, beraz erraixera. Hemen gurekin eta esklusiban daukagu ez etzasmatu, Nor eta Rosa Diez. Bueno, eta urrestara zu ere mesedez bigarren abizena, zeren anekdota bat baino gehiago badaukal kontatzeko, eh? Antzaz bintzat itxura nahiko desberdina daukagula, ez? Uste dut. Zuk jakingo duzu, ze sekretu dago audientzia honak lortzeko. Klabeak eta hori bakarrik bankuetxeko klabea daukat, bestik ez. Hemen dago geugaz, Labeko komunikazio idazkaria, Sonia González.
Gaur egun jubilatua dira obrak vigilaten egoten direnak. Pentsatu duzue pentsionisten sindikatu bat egitea? Pues egia esan ez dugu pentsa holan sindikaturik egiti, zela barrun jat badeko pentsionisten arloa. Zelako animue, zelako kemena eta zelako tinko da bizen borrokan gure pentsionistak. Baina lan dabe beste batzu be bagatoz atzetik. Igual azken pentsionistak izango direlako? Igual bai, baliteke. Bueno, seguruena. Gorka Julio, Internetman. Zetaritza 2.0 esaten da, baina ez gara txinoen lan baldintzetara hurbiltzen ari? Bueno, lan baldintzak segurazki aldatuko dira, zen jende guztiak egin beharko du esfortzu bat, eta batez ere jende batek egin beharko ditu hainbat gauza, lehen egiten zituena baino askoz gehiago. Danok hacker. Bai, hori da. Xavier, zen moduz kontseiluan ez dauden ezkeroztek? Songi, berriz hasiko gara? Hemen dagoen fauna honekin, zen novela osatu liteke? Gu maian geunden behatzi lagun, ba, Lapoilaren kantu bateak esaten zala, ba, bataz beste ateratzen zala porcentajean Euskal Herrian biziginela 8 laguneko polizia bat, novela beltza. Gure artean nor da polizia, nor da txakurra. Sarea bota dugu eta saretik urteinaku larrabetzuko arrain batek. Txoritxo batek esan dozku zure benetako izena ez dala Patxi Gaztelumendi. Ez ni benetan Lady Gaga naiz. Eta beste txoritxo batek esango dizu Patxi Gaztelumendi argiarako asmatu nuela beraz. Segi bilatzen.